Gaurkoan ikusi dugunez, garaipena kanpora joan da eta etxean geratu, eta zuk entrenatzaile moduan nola ikusi duzu gaurko partidua? Bueno, aurten etxek partiduk ateratzea asko kostatzen ari zaigu, hau da etxen galtzen duen 6. partidua, berez beste urtetan etxen sendote ginean, eta aurten flojo gabiltza etxen, eta bueno, zorionez etxetik kanpo 2 partidua atereiteu, baino gaurko partidua hasiera baten gure mailako partio batzan, kontrarioen kontra irabazin genien, sailkapeneko azpiko parten daude, eta pentsatu behar genuen sailkapenei begira garrantzia handiko partioa zela. Eta gainera etxean jolastuta ere, apoio falta ere ez duzu, beraz, gogoak altxa egin marko lituzko horrek, ez? Argi daukagu talde gaztea gehala, eta horrek jende asko erakartzen dula partio ikustea, eta jende asko etortzen nahi da, animatzen nahi da, gaina etxen aldiko zozketak asko animatzen du. Eta baina argi daukagu, talde gazte izan da etorkizun bateko aposto izan dela, eta hasiera baten emaitzak kaskarrak lortuko genitula. Espero dugu gu berriko paroiakin batera, taldeak hobekuntza handi aukitza, eta lesioekin zoritxar gehiago ez izatea, eta talde osoa batea edukitza behinkoz. Batzutan ere hori gertatzen da, ez atxeden txiki bat eman eta indar berritu bezala egiten dira jokalariak, eta horrek ere on modutat jotzen dira, ez? Bai, azken finen, bolada txar batean zaudenen, azkenen pesimista edo bihurtuzea, eta emaita txarra bat bestean atzetik datorrenen horri buelta ematea kosta egiten da, orduan egu berriko paroiakin berriz deskonektatu eta berriz erotik hasi eta gaigean egoera honi buelta emateko. Eta hurrengo partidua nu duzu, Hurrengo partidua Gasteizen daukagu, Sekiren aurka beste gure mailako talde baten kontra, azkenen maila mantentzeko borrokan egongo dana. Espero gu etxetik kanpo ez dauzkagun emaitzak, etxetik kanpo lortzen ditugu. Beraz, datorren partidu honetan Gasteizen erabakiko da postuan maila jetxi edo? Orain lehenengo multzan, azkeneko postak sartzen gara jetxiera fasean. Eta partio irazizkero, jetxiera faserako garaipen gehiago edukiko ditugu, baina oraindik goiz da esateko maila mantenduko dugun edo ez, oraindik abendun gaude eta azkenen saltxa guztia pirila jaiaten. Sé que ha puesto tu cara entre su bota y el suelo. Es el mismo que en tus ojos ha tatuado el miedo. Y qué rabia contenida cuando te tapa la boca. Los defensores de la masacre, los que compran las horas. ¿Quién te va a defender? ¿Quién te va a defender? Gaurkoan garaipenak ezin izan du zuentzat izan, eta zuek nola bizi duzu barrutik partidua? Oso gaizki, ezin izan dugu ezerrin, ze gaina poste bajon eta min asko indigue, oso fuerte ziren, pixko asko zateren, eta alare ekipo zarra zen, eta veterano, eta beti bezala, veterano min asko dugu ez. Eta guk, ekipo gazta dugunez, guendikan ikasta da falta itizaigu, eta... Eta horrengoz, denboraldia zemuz damakizu ez? Oso gaizki, pare bat partidua errekira baziteu, eta buelta mamartzaio, nahi eta nahi ez. Bestela, bigarren bi grupo bezala, eta bigarren grupon sartuta gaude, bi automatiko, eta, bain bultan mamartzaio. Bain irabazen hasi behar da, eta, behintzan mantentzegan, digan. Eta, buelta emateko, ze uste duzu dela ona? Lehenengo partiok irabaztea, buelta ematea, eta gogokin, atatzea komertzelos, esateana, komertzelos. Morder el balon, Eta entrenamentu edagokien ez? Nire ustez oso nahi da. Ez geha, flojo, ondo iga, baina kerregan mantendu behar da, eta zorte bizkat partidotan, baloiak auren sartzeen, ze hori da importantena, azkenen. Esan duzu bezala gogoa eta indarra jarri behar diozue, beraz, urrengo partidorako, zuk uste duzu izango duzuela guzti hori edo? Espero et. Kasta pixkat atatze deun, eta irabaztea, clarísimo, irabaztea.
el imperio más infame de la historia, la mentira en toneladas de bombas. Toda gente diferente se convierte en sospechosa. Y su vida vale menos que nada. Y su vida vale menos que nada. Nola ikusi duzu barrutik? Ondo, gitxinez irabazi dugu, jan beharren nuen iraztie, da, bueno, segitxe dugun. Eta urtengo demoraldia zemu zamakizu? Bueno, txarto hasi ginen, da, bueno, apurke bagabiz ritmo hartzen, da, zelan amaitzen dugun. Espero gu, goitik amaitzie. Horrengo ze magarren postuan zabiltzate? Postu ez dakit, oingo agaz, bost irabazi deko guz, da bost galdute. Ez dakit, postu ez dakit. Eta horrelakoetan ere, animo dere altxako dizu ez, partidu irabazitakoan etxea joateak? Ganera kanpoan irabazti ez da erreza, da ganera hemen, danak galdu da bez Tolosakoak, baina, bueno, gitxi gaitik galdu da ez danak, da guk asienien 13-14 gaitik irabazi dugu, da ez da erreza. Izan ere, etxean jokatzeak ematen dizun apoioa ez, bertakoak ez zuei animatzen horrek asko egiten du ez? Bai, está claro. Eta hemendik aurrera begira, hurrengo partidoa non duzu, Zornotzan dekogu, Nafarrako batzun kontra. Aber sorta dekogun, da, ja, sekundu amaitzen dut.